Garizumako 3., 4. eta 5. igandeak, gaur 4. ospatzen ari gera, 3 igandeek bataioari buruzko katekesi eder bat osatzen dute liturgian. Joan zen igandean, Samariar emakumea urrezke, ura. Gaur, itxuari ikusmena ematen Jesus argia da. Eta datorren igandean, Lazaroren pizturarekin, Jesus bizia dela ospatuko dugu. Argiak, urak, eta Jesusek ematen digun biziak, biziarazten gaituelako kristauok, gizon emakumeok, Jesusengan esperantza jartzen degunok. Gaurko evangelioan itxuba da protagonista, baina ez da itxu bakarra. Itxuz betetako estena bat ikusi dugu begien aurrean. Ikusi nahi eta Jesusengana gerturatzen dena, eta ikusi nahi ez dutenak, onartu nahi ez dutenak. Bada esaldi bat, ez da? Esaten duena, ez dagoela, ikusi nahi ez duena baino itxu handiagorik. Hala ikusi dugu evangelio honetan ere. Zenbat gertakari gure bizitzan, onbeharrez, hobeto nahi ez bizi den jendea, egunero jaiki eta bere alegina egiten duena mundu hau hobea izan dadin, besteak hobeto bizi daitezen, egun hauetan hori ia indartsuago sumatzen dugu, bereziki herri agintariek, gizarte langileek, sendagileek, ze alegin egiten duten denon bizitza hobea izan dadin. Eta beste zenbaitek lana egin ezin duelako eta etxean egon behar duelako ere, zer nolako sakrifizioa egiten ari den. Eta horrek bakoitzaren poltsikora zer eragingo duen. Denok honez alegina egiten badegu, ontatik ere aterako gera. Ordea, bere buruari bakarri begiratzen diona, farisear hauek bezala dira. Berea salbatu nahi, berak ondo egon nahi, eta besteak izorra daitezela. Hori da beti ere munduaren historian, hainbeste atsekabe eta desberdintasun gizakien artean sortu duena egoismoa. Esku zabal izan gaitezen. Zabal ditzagun bihotzeko begiak, jaunaren errukia onartzeko, eta bata bestearekin errukitsuago izateko. Elkarrekin egiten dugun bideak, beti helmuga onera eraman gaitzakeelako.